Bizipozaren jaia! Aspanogi da gaur Bizipoza jaian Tolosan. Guretzako egun oso garrantzitsua da. Laguntza gaituelako armizen inguruan informazio banatzen, jendea gerturatzen ez, bai aurrak, bai familiak, bildurrak kendu armizenen inguruan tabu hori ez, eta bizipozez bizitzen horrelako errealitateak, ezberdinak gogorrak, eta beti esan dugun bezala Aspanogin umore ona botikarik onena da. Orduan Bizipozak ere hori emango digu gurire laguntza. Herrien lagunak elkartean egotea bentaja badauka, ez? Alde batetikan laguntzen digu beste elkarteek zelan egiten duten, eta egin berean bakoitzak bere hasitxoa jartzen du, orduan bakoitzak bere lan pixkat egiten duenakin, danon artean mundu alaiago bat eta bizipoz handiagoa eukitzeko danon artean. Ez, guretzako herrien lagunen barruen egoteak, plataforma baten barruen egotea suposatzen du ez, elkarlanak sortzen duen indar horri ematen digu. Gero baita ere, egun egozen datortzezeko egiten dugun lana jende haren aurrean erakustia izateko, ez? Gure lana, familia adoziaren mundua da. Horren bai, familien prestaketa, umeen adaptazioan laguntzea, orduan, zuei esker, lan hori erakutsi dezakegu urtean behintzat, jende zabalaren aurrean. Lo único que creo que es una oportunidad muy importante, ¿no? Para estar aquí, nos reconocen, donde nos pueden ver y nos pueden reconocer nuestro día a día y lo que vamos haciendo, entonces es un día muy importante para darnos a conocer, ¿no? Y para que la gente conozca lo que es la cultura gitana, en dónde trabajamos, cómo intervenimos, y bueno, es una manera de que nos vean y nos reconozcan. Panas Bagara, beti jende desberdin herriak, itu Tolosa edo Biabonan, yo ikastai eskaraz desberdin kultura animatzen jendeak itu di kampuan dan sekarang saya asko jendea pensat sekarang hizkuntza saya baino sidaukat borondate saya. Bizipozak egiten diguna da herrian zabaltzea, guri ezagutzea, eta horrela behar dugun tratamendurako fisioterapia dela oso garrantzitsua gaixo hauei, hori lortzea. Kamiseta saltzen, txapak saltzen, zer gauza. Ez da genola zan, poza ikusten gaizu, gauza askotako dela jendia, voluntarioak eta hortan gauza desberdinetan eta dara gauza hona diala. Orduan guri ematen digu poza handia hemen barruan egotia da.
Bizipoza guretzat, bizipozak esan nahi du bizitzeko poza, bizitzeko gogoa. Eta gehien bat, aurra guregan atortzen diranean, beraiek erakusten digute bizitzeko poz hori, beren alaitasuna, beren ezerezean, beren minetan, askotan, aldutenean ze irrifartxu diran eta gurekin duten guztia ematen digutela, baina barruko sentimentu eta bizipoz hori. Hortaz, bizipoza guretzako da hitz magikoa. Hauekin pila bat ikasten dugulako eta zoriontsu izaten laguntzen gaituztelako. Bueno, beste urte batez hemen gaude Bizipozan jaian, gutzat oso aberasgarria da honea etortzea, batez ere guraso eta jende asko etortzealako eta tartean izatea behar berezia dituzten aurrak batez ere eta horiei kirol eskaintza egin ahal izateko. Askotan beraien ikastetxeetan eskola kirola ezin dutelako egin edo, ez aurra bakarrik. Batez ere edozein pertsonak kirola edo jarduera fisikoa egiteko aukera izan dezan. Eta beste urte batez, guretzat, aparte oso ondo pasatze deula, bai dantzan eta jendeak hitz egiten, hoxe ez, elkarlana beste elkarteekin batera eta errealitate ezberdinak ezagutzea eta, bihar berriz lanean egongo gehala etxeko lan batzukin, baina gustora eta hoxe irrifar batekin. Berez, gaur hemen egoteak zer ekartzen digu, batez ere Juneren egoak errenderitik edo Donostialdetik ateratzea. Batzutan uste dugu hor bertan gaudela eta gure lana eta gure laguntza eskaintzeko hobe dela kanporatzea eta beste elkartekin ere egotea eta konpartitzea ondo etortzen zaigula elkar ezagutzeko eta hori indarrak bateratzeko edo hobe dela elkarrekin egotea gure aurrei laguntza emateko. Beste elkartekin relazioa edo mantentzeko eta gero gizarteen gure errealitatea zabaltzeko. Guri holango lekure etortia da jentiak ezagutia guri, zelango biharra egiten dugun eta bebai guk ezetu jente gehiago zelango gauzedekien etxetik kanpora edo gure herritik kanpora zikeran be. Eta gehiena hori, jakin, emon jentiari jakitia zelan egiten dugun behar gure seme alabakaz eta zelan eroaten dugun gure asoziazioa. Bizipoza jarrera izatea gure familiak daukagun egoeraren aurrean ezinbestekoa da. Azkenean, familia hauek daukagun egoera bizitza osorako da, orduan. Momentu batean, esei behar dezu, begiratu behar diozu egoerari aurrez aurre eta aurrea jarraitzeko bizipoza puntu hori izan behar dezu. Umeak begiratu bizipoza begiekin. Egunerokoari, bizipoza jarrerari, jarrera hori sartu ez, eta orduan ikustezu disfrutatzen duzu egoerarekin. Orduan beste familiak ebai laguntzen dituzu. Ezinbestekoa da gure familien artean bizipoza hori trasladatzea.